Egun bizi dugun egoera gogor honetan, krisiak gogor jo egin ditu euskal langile herriaren sektore guztiak, ikasleriarena barne. LOMCE estatuan onartu da, Euskal Herrian oraindik argi ez dagoelarik. Gobernu desberdinek, naiz eta ikasleen heziketa hobetzeko ahaleginak egin, akats berdinean erortzen jarraitzen dute, behin eta berriro. Ezaguerak era sistematikoan transmititzen zentratu dira, eta alde batera utzi dute, benetan ikaskuntza esanguratsu bihurtuko duena. Hau da, baloreak transmititzea, kritikotasuna bultzatzea, ahaleginen garrantzia eta parte hartzea sustatzea. Gure hezkuntza sistema honakoa da. Irakasleak klaseak ematen ditu liburu baten edukiak azalduz. Eta ikasleak zenbat eta hobeto ikasi eduki horiek, gero eta nota hobeagoa aterako du azterketan. Hau da, azken emaitzari begira ezten duen hezkuntza sistema daukagu. Honen ondorioz, ikasleak bere ikasketak amaituko ditu hainbat ezagutza kaskarrekin. Denbora pasa dela ahaztuko dituenak. Eskolak ikaslearengan jakin-mina, interesa eta sormena piztu behar ditu. Honen bidez, ikasleengan pentsamendu trebetasunak eta arrazoiketak eraikiko dira. Eta hau ikasleentzat onuragarria izateaz gain, komunitate eta gizarte osorako onurak ekarriko ditu. Finlandian esaterako, irakasleek ez dute soilik informazioa transmititzen ikaslei, baizik eta pentsatzen erakusten diete. Klaseak magistralak izan beharrean, eztabaida irekiak dira, non ikasleen parte hartzea sustatzen den. Irakasleak agintari papera alde batera utzi eta ikasleekin lankidetzan jarduten du. Gu geu gara, gazteok, gure hezkuntzaren gabeziak sufritzen ditugunak. Euskal Herritik kanpo lan bila joatea, hemen geratu kualifikazio txikiko lanetan jardutea, edo sorte gutxiagorekin langabezian egotea. Honen aurrean zerbait egin beharra dago, eta guk argi daukagu. Baina, zergatik boterean dauden pertsonak ez dira konturatzen gure hezkuntza sistema aldatu beharra dagoela?